Eguerdion, txorinetarrok eta ongi etorriak gurera hemen gaude, aste arte, sotil batean, abakantoarekin. Bueno, orduan, sotila, ez da ian, Lehen, etorri da bizitan aspaldiko parte zedit, eta ni hemen lan iten nuenen abakantorek eta olako, ni hor, etxeak guten nintzen hartatxikiarekin eta olakoak, baina gaur, Kinoarekin esan dau bereziki, aurrekontuak gora egiten du, eta hori zuei esker da. Asko ikuste duzulako txorien. Patri, izostua dira. Bueno, egia da bitu hau, ez da egite zautzen duzuen, hau gorriska hau, kanadiarra da. Kalidade gutxiagokoa, ez dute horre arrandegiari inakiri ditu diot, eta ez dite abakanto freskorik ez zeukan, orduan izostu ekarri dut, eta izostu, desizostuta da olaia dagoeneko, kanadiarra da. Kanadia hemengoa urdina aldera, bakizue pixkat morea eta dala, eta kanadiarra gorriska aldera, eta kalidadeare gutxiagokoa. Hauek, orduan, prestatzeko modua ere ezberdina izango. Ingo duana da, abakantoa Amerikar saltzarekin, eta gero, aldatuko dut zerbait, baina hauek ja, hilda daudelako, eta beste modu baten ingo du. Hau lehen errezeta bezala, eta bigarrena biteli barazkiak ez? Bai, nik gaur bai natorrela holan sotil, humil, eta brokoli txopa bat ingo. Beraz, putxo bat horrekatzeko aurrekontua eta esaustien jefiak, eski zigorrek abakando arabili dagoenez, mesedez, barazki gutxi batzuk erosi. Bai, eta gu barazkiak ere baditugu, hemen, otarraizka buru batzuek, eta honekin ingo du saltza amerikarra, baina, az gaitezen lanean, eta horrela jungo da, errezeta. Lehenbizi, saltza amerikarra egiten hasiko gara, horretako baratxuriak, kipula, tipulatxa eta asenarioa xarrafinetan moztu eta oliba olio txorrota batekin erregosten jarriko ditugu. Bitartean, tomatea laukitxotan moztu, hau ere tomate kontzentratuarekin batera sartu barrura, 3 buelta eman, eta gero gure gamba buruak gehituko ditugu lapikora. Patxarrarekin eta ardo zuriarekin busti, hau lurruntzen danean saldarekin busti, eta 20 minutuz irakiten utziko du. Abakantoa xerratan moztu, bere pintzak kraskatu, burua erditi moztu, eta saltza amerikarra inda daukagunean, lapikoa zubizian jarriko du oliba olio txorrota txiki batekin eta gurin pixka batekin, eta hau bero dauenean abakantoa gorritu ingo du. Beste patxar pixka batekin flanbeatu, eta gero gure saltza amerikar beroa gainetik bota. Irekin aldi bat eman, eta jateko prest. Orduan, bori esan dagoa, hemen dauzkat, betu, azpian daude, azkenengo ez da, gamba batzuk ez da izertako erabili genituen eta izostuak eta, beti esaten dizu. Gordetzen. Hauek gorde, ez hau altxorba da, eta horrelako arrain sopa bat itxeko, o saltza amerikarra gaur ingo moduan, horietako erabili. Gero, hemen dauzkan gamba batzuk, gamboiak, beraien buruak ere erabiliko ditu, eta hori izango da, zaporea emango dio ona honei. Hau, freskoan erabiliko banu, ingo nukena da urrotzetan jarri, gaina hor komeni da itxasoko ura, orduan 30 gramo gutxi gora erakatz litroko, urrotzetan jarri, biziri jarriko gendu abakantoa, eman egurra eta ure irakiten azten danean, atara ingo nuke, xerrata moztu, gero ingo duen berdina. Pintzai golpe batzuk emango izio, ze bestela barrukoa ez da egiten, eta gero prozedura berdina izango. Baina esan dago, hauek izostua dira, eta, ja desizostuta daudela, gordini daude. Nik abakandoai ez dutatzen zuen sekula, honek izenak gidoian jartzen zuenak, misera eta kamartza. Lehen, ez da ino galdetuen laltaldekoak, hau zer da, esan dugu, abakantoa ero misera, ni misera asko entzun. Nik misera sekula ez dutatzen zuen. Ni bestea ez, zuk esan duzunez? Kamartza. Kamartza ez dute, sekula entzun. Ez, hori ez, baina misera bai. Zukaldaritzan asko apresiatzen den krustazio mota bada, eta nik ontsi esango zuet, zein dan desberdintasuna, naiz eta eixadanok jakingo zuen, otarrainakin. Ze jende asko pentsatzen dau bardina diela. Animali bardina diela, baina... Ez daukate zerrekusiri, baina ezertan. Ez die, zehozetan bai, hau da, ez da txakurra eta elefante bat. Osea, behi bizan nik ulertu nahike segatik... Txakurra eta katua, bai. Bai. Txakurra eta katua dira, Patri. Nahi dut esan, txangurrua ero buia nabaritzen dira, ez batek pintxatxoak eta dauzka, eta bestea lixua da. Honek, otarrainak, ez dauzka pintzak. Lehenko da pintzak. Hori da. Gorputza ez dauka zekusirik. Gare, pintza, otarraina punta pilo bat dauzka, buru handia, Normalian luziagoa izaten da eta zapalagoa, eta honek auketzen da bustana apurtxo bat motzagoa, kolorien bebai desberdintasuna, baina hori desberdintasun nabarmenena da pintzena. Honek matxarrak dituela eta otarrainak ez dauzkala. Hala eta be konfusioa etortzen da ingelesetik.
ze ingelesez biak lobster deitzen dira. Bai, aniko nirekin. Ez dauki... Eta nola desberdintzen dituzte? Hau, izango zen American lobster, hau da, Amerikarra, eta bestia izango zen spiny lobster, hau da, puntak dauzkana. Eta horregatik, jendeak konfusia dauka horrekin. Lobster bakarrik entzun da, ez da, zelan egingo zagoen, baina, egia da, hementxe izenak argitzen dotzula nundin nora doian, eta otarraina, esango zu, otarrainxken familikoa, haundixauak edo. Eta aragia egia da, otarraina trinkoagoa esan dezagun, ez? Bustanako aldea jaten da, bietan, dana jaten da, baina eta aragi trinkoagoa da, holan, arraiekin, sapoan antzera, ez? Oso trinkoa da, eta horregatik egiten da hemen egin izan du gainera sapoarekin, sapo otarren zindua, hori da, oso trinkoa dan aragi badalako, ez? Bai, oso goxua atrasan ura, Bai. Bueno, honek ikuste dituzue txikitxo ertaina diela. Bai, honek kilo erdi ingurukoak, honek txikia di, nik hoxe. Alata harrapatu dan, haundixena, 10 kilokoa. 10 kilokoa, bitu, gu enun izan zen, Galizian ikusi genio, da bakizu horrek, naita jartzen dituzte horrek, jatetxetan, kanpokaldean, olako arrainak horretza olako, horrek... Akuariumak. Akuarium txik, hori da. Horre daukate, lupa efektua eroitute. Ikusten zen katxarro batan esaten zen, ama, pestaldera jute ziren, eta txikitxoa, baina 10 kiloko bat. Ikusten zu eskua sartzen da nime eskua kriston handixa hori da. Berez hortan perspektiba kontua izaten da normalian, eta handixenak 10 kilo, eta nausixenak edo sarrenak, 70 urte, gure Alberto jaunak bezala. Bai, gaina honek uste kite. Ia. Alatabe, hau nausixena da, baina normalian orokorean 50 urte aurkitzen da bi, Bai. Sarrenek. Vale. Eta esaten da 10 urtetik behin, 10 urtetan kilo bat potoltzen da biela. Berez, uste 10 kiloko horrek... Bai, urte batzuk izango zituela, bai. Ostra, nik aberia latzak ikusi ditut, bakarrik normalean jatetxetan izaten ditugu, olako akuarium txikietan, eta bizirik, eta eskatzen dutenean jaso, eta beti gomakin, ez? Pintzak. Gaina dauzka, bi pintza mota, hau da, izango zen, sardeska, bitu, imano sartu, hau sardeska izango zen, hau erabiltzen daulan, eta hau da, kraskatzeko lodia eta fina, eta hemen bai lodia eta fina. Batek broma inzuen katxondeoa jiji hasta izan, askatu zuen, heldu zion, eta urgentzita dejun behar esan zen. Benetan, ezin askatu hartu, eta kraskatu, eskua kraskatu, eta alare esan askatzen. Indarra handia, oso handia daukate, eta kontu zibili behar da hauekin. Bai, zirikatzen ibiltzen bazara, arriskua. Bai, hori da, gero gertatzen da. Gero esate oso jolta, segatxik arrandek izan saltzei juste, hori, hangataren gomatxo bat aukitzen da biela. Bai, eta beraien artean ere, uste dut, niko animal, beraien artean janiten dira, nik hemen kontatu dut hori, lagun neukan, barazki jalea zala, baina abakantua jaten zuen, zezaten zuen abakantuak ez daukala harimari. Beraien artean jaten dira, eta ez da izan da, ez dakizu ezer zu. Bai, eta oso, usten baituzu bi abakanto olako arrande txiki batean, azke, beraien artean burka, eta oso erasokorrak dira, esan dezagun. Bueno, okiko dituzte bere arrazoiek be. Bai. Zezkenian, beti gabizaten, animali hau txarra da, animali hau ona da, bihotzoneko edo bihotz txarrekoa, ez? Baina txarra hori balda. Ezin ditzu gizakixek dauzkagun sentimenduak animali batira egokitu, ez? Zenik lagun batek, zebetik grasi xapila ditxo ez da, zebetek berak ezaten dau izurdeak. Ez que izurde diek gaiztuak. Bueno, gaiztuak, ez dakit, eurak dakixen zer dan ona, zer dan txarra da, erabakitzen dauen gaiztuak izatea, ez? Orduan, animalia bat gaiztua dela izatea, fuertia da. Ego Afrikan egon ginen, olako, toki bat, non pinguinoak hartu, eta zauritua zeudenak, eta sendatu itxez dituzten. Eta zeukaten poster bat oso handia, eta gusten zanan, marrazo zuria dut, marrazo zuri bat, eta tipo bat bere ondoan, urpekari bat bere ondoan, eta hemen daukazu zuen aurrean, urtero eta urtero milaka eriotz sortzen dituen animalia, depredatzaile ez dakizer, eta marrazo baten ondoan Nigeria. Egia danok imaginatzen zu, marrazoa milaka hildako urtero ez dakizer da.
izakia. Bueno, hemen, barazki guztia barrura. Kipula, tipulatxa, baratxuria eta zenarioa. Niri etxean batzutan be porrua ere gustatzen zaite. Izaten bot eskuduan porrua botatzen dio. Oin, tomateak, tomate saltza erabili aldozu, tomate freskoa, ero konserbakoak. Guk erabiliko duna, haue, konserbakoak, txikia dienez, 3 erabiliko ditut, eta tomate kontzentratua. Haue, mostu eta barrura, hauek ere, erreostela. Oso ondo, zigorrek kasunetan ingo dau abakandoa saltxa amerikarra da. Amerikar erara. Eta bada oso errezeta klasikoa estatu batuetan asmatutakoa nola ez, eta horti dator izena. 1870 hamarkadan izan zen, eta hortik bitxia dela, da sukadaria frantzesa zela. Beraz, bueno, Amerikarra bai, baina bera izatez, frantsesa jatorriz. Eta, grazi xabe bai itxeostanak, erreztan jatorrixakin, dala, bueno, Pierre Fraisse, basauela bere etxian, etzaukala ezer, baitu, Vale. Antza denez, errezetan produktu denak agortu zitzaizkion, gau batean, eta lagunak joan ziren etxera. Orduan berak, bakarrik abakandoak zauzkan, eta inzauena da, hori oliba oliotan zatitxu, tomatia, tipula, berakatza, rainsalda... Bueno, hori zerbait bazeuka. Hori izaten dondi. Zerbait bazeuka. Horek ez dauka zentzua jatorri honek. Zeo ez daukiko zauen. Nik ezebez ez dauko tenian oskailuan... Ez dauko ez zer. Urdaiazpiko sandwich bat jaten dut, edo tortilla frantzesa. Patria, bakantu bat ez duzu izaten nola oskailuan. Arrautzekin batera, arrautzekin, angurin pixka batekin da, bakanto bat zeinek ez dauka. Zeinek ez du izaten etxean. Hori, orduan nik uste dela, bakitu badauz pertsona batzuk esaten da biela. Jo, zelako zen nota batara dugu zu azterketan da, zelan joan gatu azterketea eta... Zakit, ez esto zebez ikasi. Da berak esango zen berdina da. Jo, baina zelako janari dotoria. Jo, basuek heldu baino lehen, enaukan ez zebez... A ber, nik uste dut... Enak isen zein, ze... Lau gauza nitun. Ez, baina nik uste dut, a ber, zuk hau asaltzen bauzu, ez? Berez, nahi zelein, abakanto kaldereta bat, ez? Olako eltzekari bat, ero arroz aldatxu bat, baina ez zeukan ez arrozik, ez zeukan eskipula eta ez da izan da, zeukanakin, abakantoa zeukan tomate bizkaki, ez da izan da, bueno, hau atara zitzaion, patxarra izango zuen, gero lagunekin erateko, baina patxarra honi botazion, eta orduan, holan esaten bauzu, ez, bere asmoa zalaitea, ez dakit, abakanto paella bat, eta, bueno, improvisatu intzuela, baina ez zeukala ezer, Zeo ze, basaukan. Eta gainera, saltza amerikarrak ona daukana, da, bueno, naiz eta otarraina esaminotzan berriz, Naiz eta abakandoakin erabiltzen dan asko, beste edozein plateretan bebai erabiltzen da. Adez zigorrek joan zan urtian, edo joan zan sasoian, egin zauen zain zuri txurixekin, nik indot zapoakin, kroketakin bebai erabilileike, bexamela erdi da, beste bexamela saltza amerikarra, eta sobrarena aukitzen bozue, niri bakitzu zera gustatzen gaten pila bebai, arrautza apurtu batzuk, patata frikitu batzuk, arrautzak, eta gero saltza apurtxo bat olan, saltza mina izango bazan bezala? Bai. Hola, saltza apur bat gota gainetik, eta barrura. Pero ya gero arraina edo tarrainka batzuk daukutzen baitxuzu, hobe, baina, hola, txiroen... Bai, baina, arroz saldatzua aipatu dizudan hortan. Bai. Eiten baduzu, olako arroz bat, eta bustitzen duzu, eta ez bota dan euneko ez bota salda bakar, erdia bota salda, eta beste erdia sobratu zaizuen Amerikar saltza hau. Arroz hori ikusgarri geratzen da, naiz eta ez bota, ez abakantorik ez inungo itxoskirik, arroz hori garbian, zoragarri geratzen da, hori holan Amerikar saltza gehituta bakarrik. Hori da. Eta saltza hau naiz eta nahiko klasikoa izan, 1870 urtean asmatu zen. Baina ezagutzen dugu, igual izango da saltzariko lan klasikoen artean, sarrenetariko bat, eta hori da tomate saltxa. 1600 urtean. Tomate kontzentratua da. Hau ez da tomate saltza. Hau ez da tomate saltza. Bai, bueno, bada saltza bat, utzi zutena, zutan astu zitzaien, eta kontzentratu izan da, hemen dako. Hau xe, barruda. Hori da, azkenean ezetasun guztia lurruntzen jakonean, hor geratzen den zapore konzentratua. Eta tomate saltzaren asmatzailea izan zen, nola ez, italiar bat. Antonio Latini. Eta bertan, datoz latan egiten dien tomate saltzak. Eta horregatik, deitzen dakon. Ez hau ez da julen txistea, barkatu. Zuria da. Bai. Horretzut, 5 minutuko... Jarri,
Alex, barre batzu jarri bat. Latiniko barreak. Bueno, barkatu berriz. Patri, sautzen, ez di harritxuko gurekin. Bueno, bera esan, goi mailako sukaldari eta gainera izen zen aristokrazian eta lan. Vale. Orduan, bertako noblezian eta erregi izen zotzen, kosinatu. Eta, balen, badakizue hemen kontau izan dugu hainbat alditan, tomatialen bakarrik botanikan erabiltzen zala, hau da, landare politxeitzeko, lore bezala. Bai. Baina pentsatzen zarien, ez zala jangarria, pentsatzen zarien toksikoa zala. Orduan, mila seireun eta 86an, hasi ziren, hau kosinatzen, tomate saltza egiten. Eta bitxia dela, hau Antonio Latinik, Napolin bizi zanean, liburu bat argitaratu zabela, errezeta liburu bat. Eta bertan, agertzen da tomate saltza bat. Eta gaina da, Espainiarera da. Salsa di pomodoro a la española. Eta zer zeukan? Espainian ez dut olako tomate saltzarik ezagutzen, baina imaginatzen dut, aldatzen joango zala. Hombre, eta zer botatzen zuten? Mexiko nitzen dabien taktika hau, dala tatematzea, tatemar. Ez. Dia, sutan jartze dituzte, tomatiak, erre. Bai. Holan, oso txigortuta egoten dien arte kanpotik. Bai. Gero itxangakena da, azalaken du, ondo txikitu, eta itxen da, tipulakin, aurretik txikitutako tipulakin, nahasi, gero, pipermin pikantiak, eta eskaia bota. Eta horrei gero, oliba olioa eta ospina. Zelako, arrarua, gaur egungo tomate saltzakin, gaur egungo tomate saltzakin alderatuta, badala bitxia. Bai, behitu, horrekin batera, hemen, erregozi da barazkiak, bota ditut gure itxaskiena, hauek hemen erregoziko ditu pixka bat, eta gero, patxarraekin, eta gero ardu txuriarekin bustiko di. Patxar guzti ez dut erabiliko, gero behar dut flambeatzeko, eta hemen, kendu idiote pintzak, eta hauek egin xerratan moztuko ditut, gero hori xerra horiek jango dituna. Guk oiaskua jaten dugu lan, egala, ero ez da izan. Bai. Asiria toki batzuetan jaten oiasko nugetzak. Eta nik ez da zer dan errezeta hori, baina egia esan, lehunea bakizu, gure txikiak eta entzuten dio, bere gelako entzuten dio, eta jundia nagetza jaten ez dakin hori, eta nagetza nahi jo nagetzak, junga guazen hor, ez, nik ingo izkizu. Egin izkizu, eze hona nagetzak! Hala, hartu nagetzak, etxean indakoa, norberak inagoa, txorien egin izan ditugu, etxean erreza dira nagetzak, eta aukeran saltzen dituztena baino, osasuntxoak badira. Eta goxu hauak, Bai. Hemen, itxasten ari zaigo bitxo, sartu hemen, Imanol. Hau, oin, zerekin altzatuko dugu? Patxarraekin. Hau, gordoko pixkat. Geroko? Irekin aldi bat. Zua neukan hemen, egon ez, emoteko zua, baina gero hor goiko kamara betik jatu itxen da, berua daukala, ez dakiz zer, koskobilo geratzen dizkiegula, ez diote emango, utziko pixka lurruntzen, da ardo txuriarekin busti ingo dugu. Hemen daukat, salda indu dana, legunean hemen erabili genuen, honekin aingira, itxas aingirarekin, itxas aingira pusketa hor da, zenarioa, perresila, hor pixka danetin daukana hor esartu ditut, eta horrekin bustiko dugu, eta esan dakoa. Hau da, arrain fumet bat bezalako. 20 minutu baina goia ez du utziko. 25 minutu asko jota, eta gero ondo birrinduko du. Baina ardo txuria, hau lurrindu, eta gero, botako dumen, arrai zalda. Oso ondo. Zigor galdera bat. Zu preste egongo zinateke supermerkatu baten sartu eta sartze hutsakin ordaintzeko? Sartze erren bakarrik? Sartze erren bakarrik. Hori gertatzen ari da Greenwich, Londresen dauen supermerkatu batekin. Eta bertako jabiek garatu dago olako aplikazio bat, teknologia aplikazio bat edo, eta orduan kobratzen dotzue sartziagatik, sarrera izango bazan bezala. 12 euroko tiketa. Eta hori iztuzu 12 euro sartzearen bakarrik? Sartzearen bakarrik, gero erosketak egiten baituzu, hori, egiten ditzu egiten dituzu, ez da, 50 euro, orduan, ordaintzen dituzu, 38. Hori da. Bale, horrela ba, baina sartzearen bakarrik, argi ukin behar duzu, zerbait erostera zoa zela. Karo, edo 12 euroko zehoz, askotan igual ez duzu, arrautzak. Ez dakit, arrotza faltagat. Edo faltagatzu gauza bat, baina igual gaztagu bia dituz, ez dakit, sortze.
Eta zer eskaintzen didate niri 12 euro? Eurak esaten dabie, horrek arintzen dauela pila bat prozesua, eta bakarrik doiala dendara, erosi nahi dauen jendeak. Eta jendea zekuten da, pasiatzera supermerkatu batera? Asko asko pasiatzera, merixindatzera, ez dakit, norbaitxekin eta berbaitera, den konfinamentuan, ni, barne, geratzen nintzen nire lagun, eta bizilagun, malenekin, han supermerkatuan. Pasiatzeko hitz egiteko? Ez, nik gaur erosketakin bihot bostetatik zeiretara, bani bebai, bixo pasiatzen hor, pasietatik. Baina horrek gauzako inen telebista horren esan aldia? Bueno. Hori ez egon debekatuta. Ni oso ilegala. Zenbat jendek egin zuen, hori hartu, eta geratzen zen, lagunekin da, ez? Geratzeko, ero kontu kontari iritzeko, ero beharra zeunen. Bai, etzan ordu bat izeten be, baina, bueno... Berreta, 5 minutu. Zigor txartu ziztazu. Ez. Bueno, arrei, saldarekin estali, litro batekin gutxi gora era, hor arte, hau espadakeroko gutziko dugu, eta honek, oin, irekin behar du. Oso ondo, supermerkatuko teknologia honek, imaginatzen duzun bezala, piztu dau debate bat, oso ondo xa. Ze batzuk esaten daue, askoz be eraginkorraua dela, eta gauzak erresten dituela, baina beste batzuk esaten daue, prozesu hori oso impertsonala dela, eta ematen dau bakarri dela, saltzeko. Eta hortara, lagun batekin, oindala gutxi berbain nauen, ze bere gurasoen etxetik badoia, bere pixura bizitzeka. Eta esaten dau, eta nik nire aman etxien, bastakit, oitxuria dauke bizilagunek eta deitzeko, bastakit, zehose ekartzeko, edo, bisita ikeko, betxu kafe hartzen nator, edo, betxu zuriak ordaunaz, eta hau erosi batzut, edo, olakoak. Eta esaten dau, eski, karo, ni pixu berri da noianian, gaur egun, olako portal berrixetan eta, ez dakit, olakotan, eski, timbria jotzotzun bakarra da, paketia eraman gotzunak. Hemen di, osat, postariari, beti, ez dakit, suposatzen dut, timbre gehiagotan joten, baina beti nirean, badaki nik norbait dagoela gure etxian, baina, bai, postaria, zabaldu meses, ale... Bakixelako. Hori da, ez, dakilako, ez? Bai, baina hori, ezkenian, ez dakit, sistema askoz behin pertsonalagoa da, ez? Askotan erosten joaten zarenean bebai gustatzen gatzulakoan, denbora itxia, jendiakin berbaitxia, ez dakit, bizilagunak eta ikustia, nik uste dut hori dala, ez dakit. Bitu, ja? Bintzat niri gustatzen gaten, kontsumo eredua. Patri, supermerkatutan jendea dagoeneko, handietan jarri dituzte norberako ordaintzea da hori. Eta hori, etorri bada, da gelditzeko, eta gila gora jongo dan. Duela, ez da izen bat urte, duela 10-15 urte, lagun bat neukan, zarautzeko hor autopistan lan egiten zuelan, kobratzen da. Lehen, jende pila, denetan zegoen norbait, oin, bitan ero bakarri dagoen norbait kobratzeko. Orduan... Eta hori, jendeakin itxe dozu berbat, da batzu, holan, gustatzen jakiela. Ondo irutze jaki, Da beste batzu, yes. Ni adibidez, nire fruta den da, Rafa. Berak beti zerbitzatzen dauza, dakotzolako barra bat, fruta dau dana atzian, da garazkixak, eta zuk eskatu itxe dozu. Holako lausagar, holako, ez dakiz da, zuk itxuin itxe dozu. Badauz beste batzuk, zuk itxe dozula poltzara eraman, eta gero ordainu. Ondo dauzela, eta dau danetatik, dau jendiak nahixa doela, nire bolaran noia da nik atzon nahi dutena, eta gero ordainu, eta gero beste batzu dauz, nahixa doa bienak, atenditzea. Betiko hartu, eta jarri azu hortik zerbait, eta... Bueno, lagunok, Patri, ez dauko lanik. Indituana, ikusi, buruak ireki, gero hauei golpe batzuk eman behar zaizkie, pintzei da, barrukoa kosinatzeko, bestela aztalako ondo berua sartzen, eta ez, inbar duguna da, itxoin, 20 minutu, hau birrindu, iragazi niri gustatzen zait loditik, ez finetik, baizik eta txinoa, hori txapela moduan erabiltzeko, hori pixka lodixa dana, hortik iragaziko dugu, eta ere izango da, hauek, plantxan pixkat, eta ero saltza amerikarra gainean bota, irekin aldi bat, 5 minutuko ero gutxi gora era, pintzak beharko dute pixkat gehiago, eta maira, ezertan geratu zaigu. Bueno, prest gaude, dagoeneko iragazi dugu gure Amerikar saltza, hor dauzkan pinporta hori bako zer den.
hemen zegoen ura, hor irabazi dut, eta hori kozinatu egin da, eta geratzen diolako aldea moduan, ez da polita, geratzen hau iragazi halko genuke berriro, baina zapore aldetik ikusgarri. Eta zera usaintzen dagoen. Zoragarri. Hemen dugu abakantoa prest, gatza botako diogu, eta hemen dagoeneko sartei batero, zu bizian daukat, eta hemen zer dingo dugu? Orain bai, kalidade ikutu bat emango dio abakanto honi. Ez galdu gure lurreko gutizi hau dastatzeko aukera. Nafarroako nekazari laguntzeko modu bat ere bada. Beren aleginari esker, sukaldaritza mediterraneoen oinarritako bat eskaintzen bai digute oliba olio virgina extra. Urzanteren oliba olio virgina extra. Tradizioaren eta ekoizpen prozesu arduratsu baten emaitza bene-benetako nektarra sukaldaritza zaleentzat. Urzanteren gran selekzion oliba olio virgina extra. Aurki ezazu, egiazko nortasun mediterraneoa zure plater guztietan. 0 kilometroa, 100 naparra, eta hemen, plater honi emango dion ikutu zoragarria. Olio txortat, eta gurina ere botako dio hemen pixka. Konturtan izan da, frantzesa zala egin zuen errezeta, bestela azartuko zak gurekin da. Hori hau, zu bizian behar du, eta aurrena, pintza botako ditut, eta gero, gorputzak denbora gutxixio beharko dutela, Oso, no? Ze hona. Eta bakizu, hau, igual, ez dakit, jangelako menu batentzako dotore egia izango zan. Bai, agian bai. Umiei normalian ez dutze olako gauzak jartzen. Eta aukerak bebai, mugatuak izaten die guraso batzundako. Oindala gutxi, oi hartzunen pasada, eskolako guraso bat kexatu indala. Ze bere semiai edo labiai, bere umiei, ez dutzelako aukera veganorik ematen. Ara. Eta gainera, ez da kexatu baizik, eta hau dana, eraman da epaian gana. Bai. Eta epaiak arrazoia emondotza ikastolai, eta ez gurasuai. Eta azkenian, gurasuak esaten dabe eskubide bat dala, bakoitzak nahi dauen jarari sartzeko, eta epaiak esaten dau, ez dala oinarrizko eskubide bat, hau da, eskolak ez daukala, nahi badaue, aldaue aukera hau eman, baina, ez dala derrigorrezkoa. Azkenian gaur egun, dieta pila badauz, batzuk etika kontuengatik, hau izango zan bezala, beste batzuk bai, erlijio kontuengatik, badauz, ramadama ospatzen da nontxe ikasle pila bat, erlijioagatik, igual txerrixa ezin da bienak jan, badauz, veganoak, barazki jaleak, glutenik gabekoak, alergia pila bat, eta karo, hori azkenian, katerina handi baten, ikastola baten, ospital baten, eta holako gauzatan, lan pila bada. Nik ezagutu dut, hori, badakit, hori gehi alergien kontua. Gaur egun, beti egunero dau, ero sekaleak ezin dituena jan, ero arrautzaren proteina ezin dutena jan, ero arrautzarik ezin dutena jan, ero ezin dutenak, mila alergi da. Egia da, alergiak, horrek bai ero bai egin bar dira. Oso konkretua izaten bada, ez, baina normalian, glutenik gabe eta aukitzen dituzte menuak. Beti dau zerbait, beti zerbait moldatu beharrekoa, eta eskolatan tokatu zaigunoi lan egitea, badakigu zer dan hori. Eta, beti teatrizean, dakizune zer daun, eta hori eskolatan. Eskolatan gaitzerdi, ze beti dauzkazu ume berdinak. Gu udalekuetan lan iten genduenean, udalekuetan, astero, biru txanda ezberdin entortzen ziren, eskola ezberdinak, eta orduan, lehenengo bisita izaten nuna, zen medikoena. Zigor, etorri zaizkizu, zazpigarren kanpamentuan daude, 3 dauki alergia honi. Bestean, orduan, bazan papel olako zerrenda handi bat geneukan, eta beti tetrizean jolastu beharra. Gorritxu ditugu hemen, alderik alde, buelta eman diogu, eta orain, Amerikar saltza, hementxe, 5 minutuko irakinaldi bat emango diogu, eta gure abakantoa, Amerikar saltzan, eginda izango genuke, eta hau, guarnizio moduan, batzutan arroza izaten zan, nik uste dut honek ez duela behar ezer, bero bakarrik. Bai, etxikotzu eta putxo bat. Luruntzeko pixka, jandela. Bai. Zazpira jetxiko. Eskerrik asko. Hau jateko... Bai? Claro, hau eskuekin jaten da. Ez da gino nengo, patre. Pintza iba haukau. Ze pintza?
dakit horrek... Horrek, ez? Horrek jateko. Ez dago gulakoi. Osa, hauak inola? Hau, dakit. Tuko ditu hemendik... Zatitxo batzuk. Bi pusketa. Bat, egingo minimalista era, aldera, Oso eta... Oso, bete platera, bai, oso minimalista. Baina, platera, baina, bitu, bete dut. Txak, platera, eta hau ogi pila batekin, tripa betetzeko moduan. Minimalistana ironikoa esan orduan, ez? Bai. Bueno, lagunok, gure abakantoa, Amerikar saltzan, listo, garbitu pixka bat, eta horrela joango zen maira, dastatzeko prest. Abakantoa Amerikar saltzarekin. Eta orain... Oso. Hor barruko atarako tzezu? Zuke... Labana batekin ero... Bero dago, kontuz, Bai, badago, bai. Haro, hemen... Hemen inbar... Hortolan... Goratzen zarete nola izara batekin da kontatzen genizuen, abakanto gorrela jateko dago. Hola, eta ingo dut, bello. Hau, Patri, eta niretzako. Hau, zuentzako ekipo, txupatzea da honena, Zemuz? Goxua. Bai? Bai, benetan. Ederra, Kanadien izango zen, baina benetan goxua daula. Eta egin, barazki jale aldera jungora, ez bitara? Brokoliak imukatuko dugu. Bizkai, venga. Brokoli sopa daukagu gaur, edo brokoli krema. Orduan, hau... Krema hobeto, sopa baino hobeto krema. Vale. Bueno, erosti dut. Krema krematxua. Ez ne gainera bango dau, gurina, ale ze galdetu da, zein bizu hainbeste gurinakin? Eta ez, txedar gazta da, Eta, bueno, hainbeste gurinakin, hau egin biot. Gurina urtu eta olixoakin batera tipula eta apioa erregoziko ditugu. Gero, irina bota, apurtxo bat kosinatu eta oiazko salda gehituko. Brokolia zatitu, kasolara bota eta 15 minutuz kosinauko. Gero, esne gaina botako zau eta bitartean gazta berrinduko. Irabieten gau eta gero gazta geixaukin eta piperbeltzakin zerbitzatuko. Beraz, barazki krema bat, bueno, askotan izaten duguna. Baina, bueno, saporetxu doia. Bai, bueno. Egia da, brokoliak ez dauzkala lagun asko. Guretxean, a ver. Nik esango zuen gaur kontrakoa ez ebeitu. Bi asteripen jaten dugu. Gaina txorienen egin izan dugu. Hemen, beti lankide bat badaukagu brokolian kontra itxen dagoena holan lana, brokoliaren kontrako lobian dagoena, baina gero hemen txorienen itxeitxugun erreta brokoliakin probatza ditu etxean eta onak egoten diela. Bata dau pizza, brokolia eta saltxitxekin. Bestela, nikin hauena, azpizunakin horan, soja saltxa batekin. Zuke inzauen, berakat saltzakin bebai, oso goxua. Eta nik uste dut, gaurko bebai kreman, probauko dagoela. Seguro, baietz. Bai. Eta, lanin bar dugu, hemen txoriene askotan hitz egiten dugu, ez? Gaur egun, natura tratatzen ari garen moduan, hainbat eta hainbat animali espezie eta desagertzen ari diala, eta berdina gertatzen ari dira barazki batzuekin, gero eta gutxiak ikusten diela. Egia da, hemen nik hauek, aipatuko ditudanak, hemen gutxitan, Europa ezautu izan ditut hemen apio ibiliko zun honetan, apio arbia, hemen ez dauko itxurek, hemen ez dago gure, ez da nik neuk gure amamata baratzetik bizizien, eta nik apio arbia Europan ezautu. Apio arbia? Apio arbia da, azkenean, izenak esate du. Apioaren eta arbiaren arteko zerbait, eta daulako bola txuriska bat. Badakizen dan, Alemanian asko erabiltzen dana. Asko erabiltzen da, Europan orokorrian, Belgikan eta pila bat ikusten da, Frantzian zerbait, Alemanian asko, Austrian ere ikusi gendun pila bat erabiltzen zuten. Hori, hemen nik ikusi dut, supermerkatu pare bat Alemaniarrak diela. Bai, eta hortan aukitzen da beti ez, baina noiz behinka, igual han sobratzen danean, Euskal Herrira entzen da. Kontua da, badakizu zara, Carlo Magnoren barazki gogokoena. Oso zapore, oso potentea dauka, eta oskailuan 8 astero irauten dizkiu. Ostras. Bai, hau da, lasai egon, erosten baduzue,
gero, ala ere filma tapatzen bauzue, aste batzuk irauten dituena. Zapore potentea dauka, baina egia da, hainbat eta hainbat errezeta daudela hor Europan, eta txorienen, nik uste olako bidai batetik ekarri nuela eta zerbait genuen hemen, naiz gogoratzen, Txiloeko bidai batean, eta hango merkatuetan da, Patrik esan duena, juten basaete, aurkituko duzu da txuriska, eta olako bola handi bat da, arbi handi bat modukoa, baina gero marratxoa moduan dauzka, eta zaporea hori da, bien arteko zerbait. Gero, kalea hemen neiko, oin geratu gutxio entzuten da, izan zuen egon sasoi bat oso modan zauenan, gero, ikusi da bie, ez dala inbeste holan, gure sukaldaritzara igual egokitu, baina bai, egon zan denboraldi bat, pila bat zauela. Gaur egun, joaten azni, negu kortua jarri nagoenean etxien, baratza, joan nintzen, ora, ez, dendara. Eta tipo de zauzen, azaloria, brokolia, jarrintxun, hilarrak, letxugak, eta kalea, gura zuera manarik. Ez. Hor dao, argentinar bat, Instagramen oso jarraitu dala, eta tipoak ditu monologa beti, kotxean ez egita dola, sukaldeko kontuak erite ditu batzutan, eta nera betaz da hitz egiten du, eta hori badakizu, beraien tono izkera argentina horrekin, ja entzutea bakarrik oso parregarria, baina egiela tipo hona dala. Eta, baten sukaldean agertzen da, eta kalea dala azkenean, lurramak gizakia zigortzeko asmatu duen zerbait. Ze gu berarekin lurrama gaizki tratatzen dugu orduan, kale asmatu dute, eta esaten dizute, eta honen muturra puntakoak ze gordinik ere jana da, frigituta, horrek mutur samurrak, horrek frigituta kurruskari geratzen die. Eta tipo, gogan sarte ditu da, eta hau jan alda, eta baina, zen edo esatea. Albeste jauza aldi jan, berez, antioxidatzailea ditu, osasu nutrizionalki oso interesgarria dan zerbait, B-vitamina ditu, eta oso interesgarria dan zerbait da, baina, guk txorienen, baratza izan genuenean, izan gendun kalea sartuta, erabili gendun, errezetan baten, da nigolan, eltzekari moduan ere prestatu gendun, eta, goxua, egia da, Patrik esaten duena, ez da gehiegi entzuten, hau izan zen, batean, dana kalea zen, kale gora, kale bera, eta kalean gora, kalean bera, eta hor geratu zen kalea. Eta kalean gora, kalean bera, hemen jarri dugu, barazki kreman oinarri bezala, tipula, eta apioa bai, ez dakit, apio arbiak, da apioa bezala, irauten du oskailuan. Hori izan minutzu, igual sortziaz ez, baina, zazpi terdi iraute ditxu, beraz, txorien zaukagun, eta nik oinarri bezala jarri dut, gurinetan egositxa, eta gero ingo dugu orako rush bat bezala. Hementxe, honek gurina, ondo daukala, eta hau ondo erregositxa dauela, behitxu zein bioten, hementxe gazta birrinuta daukateta. Irinakin. Irina. Berez, irina barrura, eta hoia, zigortuta dauenean, gehitxukotzau, hementxe daukau, oi asko salda. Orduan, horrek hartuko dau gorputza pila bat, gero gorputzak emongotza bai gure gaztak eta gure esnegainak, baina, joango da, testuria hartzen. Ala nola, brokolia iskutatzen, pixkanaka geruza lodi baten azpian. Ez haitxe gaiztua izan. Ez. Azkena, ekarri zudana, txiribia. Azenarion familikoa, holako luzeska di, eta egia da nik hemen ere txiribia, kanpoan, Europan eta holan izan garenean, merkatuetan da, bai ikusi izan dut, eta hemen txiribia, nik ez dakit, ez da gehiagizko, holako igual agian zuen herriko fruta dendan ero bai, berari ero, ez, dendariai gustatzen zaiolako, baina bestela ez da, holan, barazkitako bat hemen normalean ikusten dana, baina, horiek, esaten duguna, ez, ez baditu erabiltzen argi dago, fruta dendetan ez dituztela da ekarriko, eta, nik gaurkoz, brokolia, azalorea, zerbak eta danak ikusten dira, gure fruta dendetan eta olakoetan, horrek esan nahi du, saldu egiten direla. Eta, gutxi ero gehiago gustatzen direla. Naiz eta, batzuk hemen fama txarra eman nahi izan, guri. Zorionez, jarraituko du hauek kozinatzen, eta alez esango beretzako tamalez, baina zengo dugu, probatu emarko dituzu.
Eta proimiko hau alezebe bai, errezeta hau, eta igual honekin iritzi saldatzen da. Baina hortarako, 15 minutu behintzat, itxuen bieko itxu, hau egositxeagoan arte, eta gero etorriko gara, bai, gazta birrinduakin, eta esne gainakin, nahasi eta irabetza. Bueno, honek bere 15 minututxuak inditu, itxu gure plo-plo hori, eta ontxe, ba bueno, gazta apurtxo bat botako zau. Eta haiek gero dira gero gut astatzeko are katala baspa o gainetik botatzeko. Bai, gero gainetik apurtxo bat botako zau. Bai. Oso ondo. Brokolian zaporia beintza daukitzen bada apurtxo bat. Eukin behar du. Hombre, brokolia badauka nortasuna, bada barazkioa nortasuna daukana. Beste zerbait agian estalita geratuko zan, baina bueno, honekin nik uste dute hartuko dula zaporia. Bai. Hau, ala, nahasi. Eta, eutxiko estazu hau. Fuerte? Zeuntxe. Burrunda dahi. Bota. Eman, nik utziko jo. Zalatza kontuak. Hala ba. Magia ingo du berri behitu. Eta... Txas! Bitu, ematen du kuiatxoaren olako pure bat. Bai, argia geratu da. Berdeak holan batzuk, eta... Bueno, inaitzen aldu pixat? Bai. Ez, behitu da, kontua da. A ber, Madrilero, Barcelonero juten bagara, egun itzen gendun hemen nola estatu batuetan propinak gutxeo eskatzen ordaintzen ari dela jendea. Ba, gizumen, propinan kontua da, zerbait, bueno, ba, gustora jan badozu ero, ba, ematen duzu, ero ez, hori ja, bakoitzak. Bueno, ba, hasi antza, Madrilen da, Barcelonan da, olako toki batzu, hor, peninsula aldera juten bazara, zure hor fakturan, bai? Aukeran, nahi izan ezkero gaina holan, jartzen dizute gomendatutako propina, eta euneko 10 ero gehitzen. Bai. Osa, eurak gomendatu iten dut zuen. Gomendatu iten dute. Ez dala derrigorrezkoa, gero zerbitzaria gaizki begiratzen badizuta da, zerbait, bueno, oso berak personala daukala, baina... Eta zuk aukeratu kasu egin gomendio horrei edo ez? Hori da, baina jarriten dizute. Hasi dira kontua da, lehen hori fakturan etzala etortzen. Eta gaur eguina sartu iten dizute. Orduan, claro, ja, sartu bada dute, gaur egun gomendatu iten dute, baina hemendik gutxira izango da, bueno, bai ero bai, esaten, estatu batuetan daiten dute moduan, ez? Han jak, igarri bat gehiago, eta... Ba, hori etorri dala, ordan, bidaiatzen baduzu, ez dakit, ni dakidala Euskal Herria ez dakit, orain nik inun ez dut ikusi hori, baina, bakizue, horako itxurak batzuk... Nik ikusi dut, Donostiko lan kafetegi baten. Bai? Bai, nola, emotot zuen gainera, ja txartelakin ordaintzekoekin, eta pantailan aukeratzeko, zuk pantailan aukeratzeko 3 aukera, 1.5, 1.10 edo 0, da zuk aukeratu desu. Eta gaina, txarto sentitzen zara 0 aukeratuta. Horregatik itxen dabe. Da hori, supermerkatu batzutan jartzen daue, 10 sentimo nahi dituzu eman... Bai, hori, bai. Ezakize, da batzutan, eseskua egin bototzazu, eta esatu. Izu, bako txali hori da. Ai, biti, bota betzatu nahi, olioran, txokotatxo bat, gainetik. Oso, Eta, baukau hemen. Zerena zan, krema esan duzu? Txederra, bai. Ez nahi gaina, bai. Oiasko salda, vale. Gurina, tipula, eta gero brokoli apur bat. Oso, ondo. Baina behitu, nabarritzen da brokoli daukela. Hementxe, brokoli krema. Zure baimenekin iskinatik lehenko, zer gabe. Baina, badauka, brokolia iskutatzea oso zaila da, eta hau benetan, bueno, iskutatzea, brokolia eta gozua da. Oso fina, oso ona. Bai. Itu etxera eraman gotolan. Bello. Taper goizua faltzeko. Bikain. Nik abakandoakin konformatuko nahi, zer ingo dio, ba. Vale. Bueno, lagunok, honekin bukatu da, bihar asteazkena dugu, betiko errezeta tradizionalen eguna, bai, baina nik agian bihurrik ere bat ingoiz. Baina hori bihar ikusiko. Nik beste bat. Oso. Bihar arte. Agur.